Bigarrenari diru saria Maritxak emango dio, Arnaitz Lasarteri, eta oroigarria Arkaitza Tabernaren izenean hain historikoa den txarrua. Arnaitz Lasarte. Izeba eta atea hor daude, zuei txalota omenak, baina gaurkoan esan nahi ditut bertso eskolako izenak. Denak ez ziren hemen sartzen ta gaur kabitzen zinatenak. Azpiamaia, Eñauta, Eli, ta noski Oier den-denak. Bertso eskolan segiko dugu, botatzen bertso onenak. Botatzen bertso